aocha.info. Bueno, ba, aurtengoa esaite kantolatzen duen amalaugarren mendimartxare edizioa da. Esan behar dugu, aurreko amairu edizioetan sekulako berotasuna, sekulako babesa jaso dugula pasageran herrietan, baina ikusten dugu ez dala nahikoa eta aurtengoan beste pauso bat eman nahi izan dugu. Gasteizko parlamentu aurrean hasi ginen aurtengo edizioa eta orain gaude Iruñako parlamentuaren aurrean. Hain zuzen ere, pentsatzen dugulako, ba, ja maila hauetan erabakiak hartu beharko liratekeela. Eta aukera dagoela erabaki horiek hartzeko. Agian, ez oraingo indar korrelazioarekin, baina badakigu laizter hauteskundeak izanen direla, eta nolabait ere, selekzioaren gaiak ere, ba, izan dezakela, ba, urrengo urtetan protagonismoa hemen hartzen diren erabakietan. Eta hori da nolabait ere eskatu nahi duguna. Ofizialtasuna gure esku dago esaten dugunean, hain zuzen ere hori da. Gu prest gaude gure lanean aurrera jarraitzeko, baina beste eragileek ere beste hainbeste egin behar dute. Eragile politikoak, sindikalak, denak jarri beharkera ados, federazioak, instituzioak, ba, bide berean Euskal Selekzioaren ofizialtasuna egia izan dadin. Badakigu nazio identitatearen baitan, selekzioaren gaiak, kirolak bere oroar sekulako garrantzia duela. Hor daukago, La Roja Espainiaren zat, edo Oilarren selekzioa Frantziako selekzioaren zat, eta guk ere gauza bera nahiko genuke Euskal Herriko selekzioaren zat. Hain zuzen hori besterik ez dugu eskatzen, bide horretan erabakiak har daitezela eta laister batean Euskal Selekzioek ofizialtasunez edozein kompetizio ofizialetan parte hartzeko aukera izan dezatela. Empezó la Mendimarcha a hacerse hace 14 años con la idea de reivindicar el tema de las selecciones vascas, el derecho a tener selecciones en Euskal Herria. Y bueno, es como una actividad deportiva, pero que además pues hace una reivindicación, ¿no? Entonces, pues cada año se hace un recorrido diferente, se duerme en un sitio diferente y bueno, pues se van pasando por montes y por pueblos distintos. Y bueno, hay gente de todos los escualdes y de, bueno, pues se hace muy buen ambiente y se está muy a gusto, la verdad, que haces una semana de deporte y encima reivindicas algo que está bien. Naiz ez gaituzten nahi bultza, erabat nafarrak dira gure, kultura eta hizkuntza. Erabat nafarrak dira gure, kultura eta hizkuntza. Aocha.info.